sukaldaria. Ni oia naiz eta nagusita mediku izango naiz. Ni Ismail naiz eta nagusitan izango naiz polizia. Nire izea naiz eta nagusitan izango naiz medikua. Ni gobernatu naiz eta nagusietan paleontologo izango naiz. Ni naiz Lia eta nagusietan izango naiz medikua. Ni Jone naiz eta nagusietan ni andereño izango naiz. Ni Jo naiz eta nagusian izango naiz entzutzaile. Ni Paula naiz eta nagusitan naiz sukaldaria. Ni Kamit naiz eta nagusitan izango naiz polizia. Ni Ian naiz eta nagusietan naiz polizia. Ni naizen eta zintzatuten polizia naiz. Kaixo, ni naiz eta nagusietan piloto izango naiz. Ni Keige naiz eta nagusietan monitora izango naiz. Ni Luke naiz eta nagusietan paleontologo izango naiz. Ni Oier naiz eta nagusietan polizia izango naiz. Ni Anaiz naiz eta nagusietan izango naiz medikua. Ni Asen naiz eta handitan paleontologoa izango naiz. Ni Enago naiz eta nagusietan izango naiz sukaldari. Ni Iradi naiz eta nagusietan mediko izango naiz. Ni naiz Mikel eta izango naiz polizia. Ni Oier naiz eta nagusien kale garbitzaile izango naiz. Ni Luke naiz informatikoa izango naiz. Ni Ale naiz eta nagusietan naiz medikua. Ni Lia naiz eta nagusietan izango naiz zuntzailea. Ni naiz eta nagusietan andereño izango naiz. Ni Irene naiz eta Olga izango naiz. Ni nagusietan izango naiz polizia. Kaixo, ni Oier naiz eta nagusietan izango naiz zuntzailea. Naia naiz eta nagusietan izango naiz andereño. Ni Jone naiz eta nagusietan izango naiz matrona. Ni Beña naiz eta nagusietan polizia izango naiz. Ni Kubo naiz, polizia izango naiz nagusietan. Ni Alzea naiz eta ni nagusietan izango naiz matrona. Ni Maia naiz eta nagusietan ilepaintzailea izango naiz. Ni Ekarina eta horretan momelo. Ni Alejandro naiz eta nagusietan izango naiz dantzaria. Ni Eki naiz, bombeo izango naiz. Ni naiz Ian naiz eta ni naiz polizia. Ni Male naiz eta nagusietan izango naiz polizia. Ni Kubo naiz eta nagusietan izango naiz polizia.
Nik euskal eta polizia izango naiz. Nik naia naiz eta izango naiz zitzailea. Ni Sofia naiz eta nagusitan abeslaria izango naiz. Ni Joki naiz eta nagusitan izango naiz polizia. Kaixo, naiz Javier eta nagusitan izango naiz polizia. Nindien naiz eta izango naiz handitan jugolaria. Nik Paul naiz eta konstruktore izango naiz. Ni Oroel naiz eta handitan zuitzailea izango naiz. Kaixo, ni Nora naiz eta handitan izango naiz medikua. Ni Hector naiz eta handitan izango naiz polizia. Ni Ayala naiz eta handitan izango naiz andereñoa. Ni Enma naiz eta handitan andereñoa izango naiz. Andres naiz eta handitan izango naiz futbolaria. Ni Pello naiz eta handitan futbolaria izango naiz. Ane naiz eta medikua izango naiz. Ni naiz Noa eta handitan izango naiz optika. Eta handitan izango naiz polizia. Ni June naiz eta handitan izango naiz ambulantzia giraria. Naiz Izone eta handitan izango naiz medikua. Aratz naiz eta aktorea izango naiz. Nik Arene naiz. Zertzilangilean izango naiz. Ni Oier naiz eta handitan izango naiz konstruktorea. Ni Mar naiz, Fronai izango naiz. Ni Aimaru naiz eta handitan izango naiz polizia. Zami naiz polizia. Saloa naiz. Pelkua naiz. Oian naiz. Eta polizia naiz. Alain naiz eta polizia izango naiz.